Arratsaldeon Jaun Andreok, hemendik ordu laurdenerako dago deituta Arrasaten eta deituta gainera Fagor Etxetresnak enpresako kontseilu erretoreak eta kontseilu sozialak deituta manifestazio bat. Manifestazio horrekin bat egingo dugu gaurko saioan zehar. Izan ere, Fagor Etxetresnak enpresaren inguruan puzlea osatzeko hainbat zati falta zitzaizkigun, baina Ander atzo arratsaldean pieza horietako gehienak uste dut mai gainera etorri zitzaizkigula eta gaur Arrasaten eta inguru hartan biharamona bizi dute. Bai, Eugeni Barzabala arratsaldeon, zemo zaude? Miguel Izagirre arratsaldeon. Arratsaldeon. Asier Blas, ongi etorri, Maite Barreña, ongi etorri zuri ere eta Adrián Zelaia ongi etorri zuri ere. Zurekin abiatuko dut gaurkoa, lehentxago esan dizuet guztioi eta ikusentzulei ere bai, arratsaldeko seietan Arrasaten hasiko den manifestazio horrekin bat egingo dugula, beraz, irudiak ikusten ditugune momentuan, barekin bat egingo dugu, bertan bizi den giroa gertu-gertutik ezagutzeko. Adrián Zelaia, atzo, azpimarra bat egin genuen saioan esanaz, gaurko manifestazio hori hain zuzen ere, kontseilu erretoreak eta kontseilu sozialak deitutakoa zela. Zuri hori bereziki esanguratsua iruditu zaizu? Ez, en principio, guztiz logiko ikusita, posizio jarrera ezberdinak agertu direla kooperatiba eta korporazioaren artean. Eta gure bozu iruzutabe azaldu dire prozesu honetan, erakunde publikoak, korporazioa eta kooperatiba, eta prinzipioz kooperatibaren posizioak nolabait babesteko edo indarra emoteko nahiko logiko ematen dau konseilu sozialak eta konseilu rektoreak horrelako erabakiak hartzea. Mondragon korporazioak esan dugu, erabaki hartu du eta ez dut berriz Fagor Etxetresnak erreskatatuko. Baina Ander Arzakek ere jarri du mahai gainean hori lotuta dago Poloniako hartzeko dunen lehiaketarekin eta agian pixka bat hori adieraztea eta ikusentzulentzako garbi ustea interesgarria litzateke. Bai, prinzipioz ematen dau hasiera batean ematen dau korporazioaren komunikatua oso argia dala, baina astiru irakurri eskero badago zala komentari batzuk, nik uste dut nahiko interesgarriak direla eta konkretuki bat irakurriko dut. Datozen hilabetetan Fagor Etxetresnei lankidetza eskainiko dio korporazioak iraundezaketen negozio unitateetan ahalik eta enplegu kopuririk handiena babesten saiatzeko. Iraundezaketen negozio unitateetan. Horrek esan gura da, onartzen duela, espresoki, badauzala negozio unitate batzuk iraundezaketen. Orduan, nik uste dut hori maten erien prozeso guztiaren abiapuntu izan beharko litzakela. Alde batetik ez da osondu ulertzen holan izan ezkero zer gertatu den. Zergatik ez da posible izan orain arte akordioak gauzatu horren arabera, oinarri hori eukita. Orduan, nik uste dut bi arrazio edo bi arrazoi bi interpretazio egon daitezkaren bate, alde batetik igual prozesoa txartu erandala. Igual, hori izan leike edo plan hori txartu indalako, alde batik erakunde publikoen aldetik, beste aldetik korporazioen seinotik esaten zan benita horrio, edo beste plan batekin behar da, edo plan hori ez da nahiko, edo ez dago zehatza, eta bar. Eta kooperatibatik, esan ez, baietz, basala. Orduan, igual plan hori txartu gindazagola, beste arrazoi bat izan diteke, igual euren arteko komunikazio ez dagoela ondo funtzionatu, eta ikusi dugu komentario batzuk komunikabideen bitartez gauzatu direla, igual horbe baitz zehozar gertatu da. Hori nahiko gauza arriskutsua izango litzak, horrelako jarduera, horrelako lanpostuko puru arriskuan jartzea azte guetako prozesua ondo esera bategatik. Baina hori da interpretazio bat, bestea da gura oso estrategikoa. Hau da, nolabait, igual korporazioan, eta hau irakurrita bat ezbe, korporazioan igual dago estrategia bat utxetik aztearen aldekoa. Hau da, badagoz jarduera batzuk mantendu duen daitezkenak, baina jarduera horietara ailegatzeko bi aukerak ondoen daikoz. Edo kooperatiba dagoen moduan hartuta hortik abiatzea eta errentagarriak ez diren jarduerenak apurka-apurka amortizatzea, edo apurka-apurka edo oso bizkor, baina hortik aurrera amortizatzea, eta bestea da utxetik abiatzea eta nolabait utxetiko horretatik bieragarriak diren jarduera horik martxan jarriten berriro. Eta ematen dago apostua dela bigarrena, eta hori izan leike hau prozeso hau azaltzeko arrazoia. Igual korporazioaren buruan dago, hobeda ondarea ja garbituta egon dartzeko dunekin akordioak lortuta eta utxetik abiatu eta bideragarriak izan daitezken jarduera horiek hortik hastia. Esan behar da ere hori denpora pasatu gara zailtzen dara.
hori egia da bai. Zer, adibidez, Polonian jar hartzeko dunen prozesuan sartu eskero, gerentea gaztelenian bertan aipatzen zuen estrategia bat, ja, asko zailtzen dela. Adibidez, gerenteak esaten zuen, ia posible izango litzake lanpostu gehienak salbatzea, beste gauza batzuen artean, kanpoan dauden eta errentagarriak diren lanpostuak ekarrita. Baina, klar, hartzekunen prozesua zabaltzen da Polonian adibidez, ia ezinezkoa izango da bertako, ia erduera errentagarriak ona ekartzea, bertako hartzuko dunek ez da belako onartuko. Aipatu duzu joan den asteleheneko elkarrizketa hori, Etxetresnakeko zuzendari nagusiarena edo kudeatzailearena, egonda Eusko Jaurlaritza behin eta berriz hain zuzen ere Fagor Etxetresnaki bideragarritasun plan bat eskatzen premiaz, beste erakunde gehiagok ere parte hartu dute adibidez, atzo Gipuzkoako aldun nagusia ikusi genduen eskualdeko alkateekin eta barau da erakundeek erakutsi dute nolabaiteko interes handia zeukatela Fagor Etxetresnaken inguruan eta hoien agerraldiak egon dira. Baina hor soka batzuk impresioa daukat tenkatu egin direla. Ze astelenean Eusko Jaurlaritza entzun da gero zuzendaritzak emandako erantzunak ez zetozen oso bat eskatzen zitzaienarekin. Erakutsitako lasaitasuna etzen oso bat etorri atzo korporazioak hartutako erabakiarekin. Hor ze etendura gertatu dira? Bueno, a ber, alde batetik argi dago komunikazio arazoen bat egondala. Ze gerentiak azaltzen zuen lasaitasuna, ez etorren bat, bai korporazioetik eta bai erakunde publikoetik esandakoarekin. Eta bestaldetik, apur bat arraroa da, beste lehen aipatu dugun azalpena ez badugu kontetan hartzen, apur bat arraroa korporazioaren ikuspegitik horrelako arazoak segituan ez bideratzea. Ze korporazioak askotan eginda korporazioan eta tresna guztiak ditu, nahi danian gerente bat aldatzeko. Hori, prinzipioz horrelako gora baten oso raza da. Konseio doktorera jun, kooperatiba dago jokoan, prozeso plan honek ez dau balio, edo komunikazioa txarra da, eta gerente hau kendu behar dozu, eta bihar bertan beste hau ipini eta komunikazioa ondo prozesatzeko, edo beste plan bat egiteko, eta azte betean akordi batera llegatu balizateko. Ez da egin. Zio zergatik ez da egin. Astelenean esan dugu Eusko Jaurlaritzak bilera bat nahi duela korporazioarekin eta enpresarekin edo kooperatibarekin. Honek ze susmo sortzen dizu zuri? Bueno, nik uste dut... Esperantza irikitzen du edo ez da esperantzarik iriki behar orain? Niretzat esperantza pizteko importantena parrafo hau izan da. Irakurri diguzun. Hala, korporazioak onartzea badaudea jarduera batzuk bideragarriak direla. Orduan, horrek zen gura da, implikatutako hiru aldeek onartzen dabela hori. Hori, nik uste dut, abiak puntu horik importantena izan beharko litzake danontzat. Hori holan izan da, helburuik funtsezkoena izan beharko litzake denona aldetik behintzat jarduera horiek ez galtzea. Bueno, hemen galdera gehiago izango dituzu gure gaurko lagunen aldetik dudarik ez dela, baina hortaz aparte zuen hausnarketak eta zuek egun hauetan ikusi dezuena, ze pentsatu duzuena ere galderarik ezpaldin bada ere mahai gainean jartzean nahi dukan ikusi. Aklarazio bat bakarrik Adriani galdetzeko. Hau da, hor esaten denean, errentagarria diran jarduerak, pentsatzen dut izketan egia da, Fagor Etxetresnen barruen. Ez gara izan Fagor Industrialo, Arrasate... Ez. Fagor Etxetresnen barruen. Fagor Etxetresnen barruen. Ez presoki esaten denean. Bien, hori horrela izan da, egia esan, ni uste eta Eusko Jaurlaritzak egin dituen agerpena izan du derala, aldez aurretik, ja erabakia, zeukatelako peren iritzi dibilipin egoeraren bukaeran unza. Eta nik usteet, Arantxatek begin ditu nahin bat adirazpen, direzio hortan jundirala, hasieratik oain arte. Hasitzen esan ez, baita kuestionatu zuen, baita kooperatiba eredua ere zaharkitxota ezote zaiguen, pentsatu. Beraz, nik usteet, bidea garbi zutela, nun bukatu nahi zuen. Korporazioarena eta Fagor taldeko gerentziaren hartu eman horiek, hoi ez dut ulertzen, ja, piperrik ere, hor ze gertatu lehizken. Baina nik beste ikuspuntu batetik hasita, garbi daukat. Enpresa batek, azkeneko ez dakit zenbat urtetan, 300 milioi kreditu, funditu ditu garaian, enpresa horrek edozein merkatutan. Nire galdera da, nola ez dira neurriak hartu guain baino lehenago. Hau da, zuk egin dezun galdera hori, ez da? Orain ikuste balin badira, atal batzuk errentagarria tirala, horiek orain dala 5 o 6 urte baita ere izango ziren. Nola ez dira neurriak hartu momentu horretan? Nik uste hor jundala zaku batera dirua, inongo
neurri zehatzik hartu gabe, eta hor, pentsatzen dut, eta kanpotik hitz egiten dut, eta ezakitasun guziarekin, baina horre ondo iran arduradunak zeikusi izango dutela, erabaki horiek hartzeko garaian. Hau da, nik uste dut juntala, jun, azkenean tope bat harrapatu duen, eta orduan zer. Nik sus mori dauka. Eugenio. Bueno, aldo betetik, nahi MSZ-ek planteatu duen korporazioak egin duen deklarazioa, nik estimatzen dut arrazoi batzen gatik, klaroa da. Zain, klaroa da. Esan du, honean jo, hau ezin da, eta jakina, beak ezautzen du zer hartatu den eta merkatua nola dagoen inor baino hobeto. Asik esan dut hori definitiboa da. Beak esaten baldin badu, etorkizunik ez baldin badaola, etorkizunik ez dago. Eta orduan sentido hortan nik uste estimagarria dela hori. Ez duela, ez dala sartu ambiguedade batean, zatik gano izango litzakio, zatik gano okerrago, hori alde batetik. Vale. Bigarrenik esango nuke, korporazioak egin duen planteamentuak Eusko Jaurlaritzari favore izugarri bat egiten diola. Zatik, usten du, oso gauza kuriosua da. Konsejerak esaten zu, zuek lagunt akompainamentu hori egiten ez bali mazitu, guk ere ez, baina ez dakit sentido hortan, bada, ja, libre usten gaitu zue. Orduan, sentido hortan da alako favore ikaragarri bat. Hirugarrenik, hor badago alako ambiente raro bat, esan dute Eusko Jaurlaritza eta MCC-en artean badago alako, ez dakit, Eusko Jaurlaritza badirudi asarre daola, ematen nahi den impresioa, eta impresio horiek askotan arrazoia baino gehiago dira, esan dute, esan, bizka ze itxura jartzen dezun, ze arpegia jartzen dezun, ez da? Eta azarre da hola. Orduan, zergatik handago azarre. Eta nabaitzen da, pixkator, MCC eta Eusko Jaurlaritzak, gaurko Eusko Jaurlaritzak, hor harremanak etzudela, etziela bat ere, etzen ainonak, hor badao zerbait. Izango nuke beste gauza bat, zenbait momentotan, ez dakit, badirudi Eusko Jaurlaritzatik alako bronkantzeko zerbait edo ematen nahi dela. Bai, baina azken finean zuk ere dirua jarri dezu, eta biabilidade hori zuk sinistu indezu, behar bada zuk ez, edo beste ekipo batek, baina hor responsabilidadea. Orduan, zergatikan, esango nuke, bueno, kulpable edo ez kulpable bronka hortatik zergatikan ez geateatzen. Zergatikan, badirudi, hor imagina, bat planteatzen nahi dela, eta MCC izango balitz, nahiko preokupatu egingo nintzake hor agertzen dian imaginarekin. Zatik, hor da, pixkat hori zegertatzen da, baina hor dia preferente asuntuak edo daude kaja laboraliko eta zan dut, hor badao pixkat zenbait gauza, eta nik uste hor komunikazio aldetik hor lan asko egiteko dagoela MCC-en partetik. Hau idan ere eritzea. Gero jarraituko dugu, baina bizka lau puntu hori. Errudun edo ez errudun esan dezu, Arantxa Tapiak aurrere errudun eta ez errudunak aipatu ditu, datorren astelenera begirako bilera horretara begira, entzun zazue. Ez da errudunak bilatzeko garaia, soluzioak bilatzeko garaia da. Gure konpromisoa adierazi eta erakutsi nahi dugu, enpresarekin eta taldearekin. Eta biekin batera lanean aritzeko, baita instituzioekin, etorkizunera begira erabaki honek eragingo dituen kalteak ahalik eta txikienak izan daitezen.